As I turn up the car, my favorite winter car, this wind is blowing my mind. Izan da, astea nahiko intentsue. Eta bueno, etxaiuak luzeak izan dira. Denbora erabili dugu, ondo erabili dugu, eta nahiko ondo dago bai. Gonna make a chance for once in my life. Ni solisti izatea erabaki dugu edo dute, ni abestia banekirako. Osea, ni Maikeren fan naiz eta orduan, bueno, pues, gainera bestiarekin ere ahotsa oso ondo doa, ahotsa gudoa daukat, orduan tema horrekin ondo jaten da. Baina fabrikako zikintakeak, zarguzten zu bitartian, lurrak irentsi zizun, amets bat. Ba, bueno, gutxinaka ja joan gara ensaiatzen eta, bueno, nik uste dut ondo doala. Hasieran kostatu zitzaigun pixkat abotsak eta banatzea, baina, bueno, uste dut asmatu dugula, zeren nahiko argi dago nork egin behar du hirugarrena, bigarrena eta hori. Oh, someday I will be there. Yeah. I will be there. Lehena zu ez duzu, nola egiten duzu? Can break down the walls for me. Importanteagoa da ahotsa. Orduan gehien landu duguna ahotsak dira, harmoniak eta. Momentu batzuetan letraren aldetik pronuntziatzioan da horrela agian bai. Jaremoren nairen mor. Bai, baina ez, ondo daramate da abestiaren aldetik da ahotsaren aldetik ondo. Baina batxutan irtetzen zaigu pizka bat hori nik esaten dut, ingles derandio, ez? I will be there. Bat, bi, hiru eta... Bigarren nahi dugu bat, bi, hiru... Ensaiok ondo amazkiu, denbora aprobetxatzen da, daukeun guzti ematen. Itxasotik horrela, oratuan zekikana. Banaketa egin degunean ahots guztienak eta solonak eta berara egin ditugu, ez da arazorik egon zentzu hortan, eta orduan, baitza txukuna egatu da. See how I live with every piece of you. Don't Bai. Igual saiatu azkarra goiten eta horrek azkarra goitenet. Bale, venga, bat bila. Demoragatik hasieran, eske sentitzen genuen aste baten ikasteko gutxi zala. Eta baina gero kontura ugeak nahikoa eta gai udala, berez, egunero gauden juntu eta... Batez ere abestia ezagutzen maezu lehenatik. Eta guk ezagutzen genuen Rolling gehi porregatik. Ja, eta gaina pia guztien zaigu. Demora guztien abesten dugu eta... Hoi da. Niri palube baino gehiago sartzen de kostasun. Aste osoa daramaguen saiatzen nahi jota fuego. Letraren asuntoa nire ustez ondino ikasi behar dute hobeto, bai? Letra ondo ezateko, ahoskatzeko. Zeu, princesa caprichosie. Hemen tontakeriak egiten ensaiatzen edozein gauza egiten duzu, baina geroan kameraren aurrean eta bere aurrean batez ere egitea, hori ez dut uste. Igual ateratzen da zer, baina ez dakit. Nola egingo dugun, ez dakit.